Zuztarretatik oinez, Arakaldo, herri txiki handia, Ibarretxe, Elexalde, Madariaga, Kukutza. Arakaldo, Arratia Nerbioi eskualdean dago. Nerbioi ibaiaren urak Bizkaian sartzen diran lurretan. Bizkaia eta Araba arteko mugan. Arrankudiaga, Orozko eta Laudio ditu albo herriak. Arakaldo gizaldietan, Arrankudiagako auzoa izan da, harik eta 19. mendean udalerri bihurtu zan arte. Zabaleran, Bizkaiko herririk txikienetarikoa, 3 kilometroko eskubarruan sartzen da. Eta biztanleriari jakokonez, azken hamarkadetan etxe barri asko egin eta bikoiztudan arren, bizilagun gitxien dituan udalerria da. 3 arrakala luzek zeharkatzen dabe Arakaldo. Nerbioi ibaiak, trenbideak edo bertakoen erara esan da ferrilak eta autobideak. Azken honek eragin itzela izan eban inguruko paisajean, herria erdibitu ebalako. Nekazaritza izan zen herri honetako jardunik nagusiena. Garia, artoa, barazkiak eta fruta ugari batzen ziran baserrietan. Baina, industriagintzea, Arrankudiagara eta Arakaldora bertara heldu zanean, nekazaritza bizimodua asko aldatu zen. Baserriko lanak alde batera itxi eta saripeko industria lanari ekin eutzien arakaldarrek. Gainera, 70ko hamarkadan, autopista lanak hasi ziranetik, landasolo asko galdu ziran. Alandabe, itxura baten nekazaritza giroa mantentzen dan arren, ez da aidarik edo aharrerik entzuten, eta gitxiago beinolako gurdien txirrinkak-irrinkarik. Arakaldoko sarreran hasiko dugu gure bilbidea. Hemen, foralen kuartela esaten deutzena dago. Jatorriz, Bizkaiko Foru Aldundiaren Minoien kuartela zalako. Eraikin militar ikusgarria da, gaztelu itxurakoa. Gaur egun, barriztatze eta sendotze lan itzelak eginda gero, errekagain hotela ezarri da bertan. 1853 urte inguruan, Arantzazu erreka aldean, Arakaldarrek polboraz beteriko enbor bat lehertua zoeben, Baldomero Espartero hiltzeko asmotan. Eraso horri erantzunez, Esparterok herria kiskaltzeko agindua emoreban eta Eleiza eta beste etxe bi izan ezik, gainerako guztiak erre egine bazan. Ibaiaren albotik aurrera eginda, Ugarritza islaren parean, Ustilarrako zubira helduko gara. Hauxe da herrira sartzeko bide bakarra. Errege bidea, bertotik pasetan zan lehen. Nerbioi zeharkatu eta trenaren geltokia ikusiko dugu aurrez aurre. Ezkerretara egin behar dugu orain, ferrilaren ondo txutik. Bidean, landak izteko erabilten diran taketak ikusiko ditugu, bakotxak bere harria ganean dauala. Bitxia ez da? Ibilian goaz kantutik kontura. Aiori begie terra iruditzen zaite perra, gauza hoberikan zer da. Eta konturatu barik, eperretxe baserrira heldu gara. Lehen, eperrenabe hemen txeekoan, baina zoritxarrez aspaldian ez dau eperrak abiarik egin hemen. Zarateak dinosku, autobidearen parean gagozala. Bere azpitik pasau eta trenbide bazterrean dagoan Ibarretxe auzora helduko gara. 3 etxe dagoz hemen, euren artean Ibarretxe edo Iberze jauregia. 1781ko eraikin ederra da, Zaldikaran familiarena. Baina ikusten dozuenez, utzik dago. Tximiniatik gora ez doak erik. Orain, arditegia baino ez da. Gaueko ordu bat apaino bakarrago dago. Zelango lastimea, ez da? Hemendik, Santa Marine Eleizea ikusten da. Arantza jarraituko dugu orain. Etorri garan lekutik itzuli,
tuneletik pasau eta eskerretara eginda, aldazgoratsuan Elexaldera helduko gara. Hauxe da Arakaldoko bihotza, herriko plazea. Bertandako Santa Marine eleizea, xumea, apala, eleizate txiki bati jakokona, baina ederra. Ikusi dozu, zelango kanpantorrea daukan? Berau da asko gogoa betetzeko. Torrea, eleizea baino barriakoa da, karlistadetan arrotu egin ebeneta. Arrizko hormak ditu, ertzak ostera arlanduzkoak dira. Iparraldeko ormeari deltzola sakristia dago, eta jarraian kanposantua. Bestaldean, eleizpeak hartzen dau eraikuntza osoa, aldenik alden arrizko jesarlekua daukala. Zorua, errekarriz egindakoa da. Eleizpeko baztertxu baten, arrizko maila dago. Auzotarrak herriko arazo edo zereginei buruz eztabaidatzeko eleizpean batzen ziran denporaren lekuko. Eleiz ostean Santa Cruz baserria dago, eta alboan udaletxea. Gernikako arbolearen eskurretik sortutako aretxe derra aurrean dauala. Udaletxearen beko aldean, lehen, eskolea egoan, eta erdiko solairuan maestraetxea. Ondoan dago bolalekua, esanguratzua da eleizearen eta udaletxearen ondoan egotea. Bolaiokoa, zabal, ibili izan inguru honetan, ia herribakotxean bolaleku bat egoan. Gizonezkoen jolasa zan batez be, domeketan egiten eben. Azken urteotan, ustelera joan da bolea. Alanda guztibe, jaietan, zapatu domeka antolatzen dabe txapelketa moduko bat, eta eskualdeko jokalariek parte hartzen dabe. Dabilen bolea ondo dabil txorra egin arte, txirlorik jo ezarren. Plazan dago errekatxu udaltxokoa be. Gaur egun bereu da Arakaldarren bilgunea. Herriko edonor keskaturei zer edoa ospatzeko. Herriko jaiak uztailaren 18an dira, Santa Marine egunean. Lehen jaietan konbidatutzea egiten zan, eta familiako guztiak batzen ziran. Debarrebak, izeko zabak, lobak. Orain beste erabateko ospakizunak egiten dabez. Umeentzako jokoak, herrikirolak, kontzertuak. Frontoiaren eskerraldean dagoan bidetik egingo dugu gorantz. Umeentzako jolas parkearen ondoan, jauregiko baserria dago, jauriko Arakaldarren esanetan. Orain ez da inor bizi, jauregia izan arren. Eskumatara eginda, Madariaga auzora helduko gara. Etxe taldetsua dago hemen, zein baino zein ederrago, polito-polito zainduta. Madariaga, Gotxikoa eta 10 etxe baserriak dagoz bertan besteak beste. Oikonimo edo etxe izen horrek adierazten deuskunez, seguruenik etxe horretan zergak kobrauko ziran. Eta zergatzat, orduan, batzen zanaren 10 kentzen zan, bai dirutan, bai generotan, artoa, zein garia. Madariagari joten dago Iturriaga auzoa, baita Iturriaga baserria be, eta arean aurreratsuago, Iturriaga goikoa eta Iturriaga goikoa albokoa baserri eder eta dotoreak. Bere ondotik doan bideari jarraituta helduko gara Iturrigorrira. Zergatik ete dauka izen hori? Ba, hemen, Iturri zaharretik datorrelako ur barria, burdinarri artetik igarotzean gorri-gorri egina. Horregaitik, edateko uretan Iturrigorrira etorten ziran potixea eskuan dala. Aurrera eginda, Kukutzara edo Kastillora helduko gara. Menditontorrean, armada karlistak eukan gotorlekuaren astarnak dagoz. Horregaitik dauko Kastillo ez izena. Ikurrina handi bat dago bertan, lau haizeen aginduetara. Ikusten dozuenez, ikuspegi ederra dago hemendik, bai herriarena, bai albo herriena. Honaino gure ibilbidea, ibaiaren bazterrean hasi eta mendipuntan amaitu dugu. Arakaldo, handia bere txikitasunean.